Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongetorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur apirilak 24 dugu, astelena, eta gaurko gonbidatuak bi kolaboratzaile izanen ditugu. Lehenik eta behin Maite Iturre, politikan aditua izanen dugu Frantziako hauteskundeak aztertzeko, eta bestalde batetik gaurkoan Patxi Urrutiarekin gaurkotasun gaiak landuko ditugu. Hori baino lehenago Aitziber Iturriarekin ikus ditzagun eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko astelehen honek utzizkigun lerroburuak. Astelehen honetako albisteekin hasteko Laura Perezek, Podemoseko Nafarroako idazkari nagusiak, alderdia birpasatzea eskatu die Podemoseko oinarriei Iruñan egindako biltzar irekian. Honez gain, edo aldi berean lortutako eserlekuak gizartea eraldatzeko bitarteko gisa erabili beharko direla aldarrikatu du Perezek. Politika kontuekin jarraituz, Auzitegi Nazionalak absolbitu egin ditu presoen aldeko brindis batean parte hartzeagatik epaitutako 3 tafaiarrak. Auzitegi Nazionalak ebatzi du presoen sakabanak eta salatzeko ekimen bat izan zela eta hori ez dela terrorismoa goratzea. Aurrera jarraituz albisteekin, Melillan Sanjurjo general frankistaren gorpuari ohore militarrarekin lurre eman diote bertako agintari politiko eta militarrak bertan zirela. Eta txantrean bizi den senegaldarra hemendik kanporatuko duten erabakiko du epaileak hasta azken honetan bertan. Aurrera jarraituz albisteekin, Osasun Departamentuak 2 eskola berria abiaraziko ditu maiatzean, 3. adinekoen eta haurren osasuna hobetzera bideratutakoak. Eta Nafarroan indarkeria matxista delituak egotzita 11 lagun atxilotuak izan dira. Kiroletan osasunak bina berdindu du Esportinen aurka Sabarren eta salbazioa lortzeko ametsa zapuztu egin zaio talde gorritxoari. Aurrera jarraituz, Iruñeko 13 liburu denda kalean izan dira gaur egun osoan zehar, liburuaren eguna sustatzeko, eta gaurko albisteekin bukatzeko, udaberriko antzerki aroa euskarazko antzerki zikloaren barruan, Mami Leabrun eta Jainko Basate ikusi ahal izango dira. Eskerrik asko Aitziber Iturria eguneko lerroburuen berri emateagatik. Orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, Diario de Navarra egunkariari dagokionez. Gaurko lerroburu nagusiak hauxe dio, euroa iritsi izenetik Nafarroan elikagaien prezioa 130 igo da. Nafarren soldatari dagokionez, bataz beste 118 igo da. Gaurko argazkiko protagonistak Frantziako 2 hautagai garaileak ditugu, batetik Macron eta bestalde batetik Le Pen. Hauxe dio lerroburu nagusiak, Frantziak Macron eta Le Pen artean aukeratuko du. Bigarren itzulian, zentroko hautagaia favorito nagusiena da, lider ultraren aurrean. Argazkian esan bezala, emaitzak jakin ostean agurtzen ikusi ditzakegu 2 hautagaiak. Eta bestalde bukatzeko beste 2 albiste nabarmenduko ditugu, batetik kirol kontuak, Barcelonak 2 eta 3 irabazi zion atzo Madrili, eta bukatzeko udako eguralditik negura pasatuko gara 48 ordutan. Eta aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, Nafarroako epailetza estatuko 3. zaharkituena da eta antzinatasun handiena dauka. Bataz beste 51 urte, baino gehiago ditu langileriak. Bestalde erdialdean dugun lerroburu nagusiak hauxe dio, Hurbileko polizia Iruñeko 3 auzoetan finkatzen. Argazki batez lagunduta dago gainera, ikus dezakegun moduan. Gaurko argazkiko protagonista nagusiak eskautak ditugu, izan ere eskautak bere bidea jarraituz, honelaxe izendatu dute, Artzapezpikutzatik geratu dira lehen aldiz eskauten 7 talde. Eta bukatzeko PPek proposatutako koalizioa UPN eta PSNek baztertu dute.
Frantziako hauteskundeak protagonista nagusi baita ere gaurko Gara egunkariko azalean. Lerraburu nagusiak hauxe dio, Macron Eliseorako bidean, Le Penen aurrean eta Euskal Herrian suntsituta Le Peni dagokionez. Lehen itzulian berdinketa, errepublikarren bozkek presidente eginen dute ziurrenik liberala, alderdi handien porrot historikoa eta Melenchonen emaitza ona baina ez nahikoa. Eta hortxe ikusi dezakegu hautagai liberala argazki nagusian. Bestalde beko aldean, kronika idatziko dute gaurkoan, Intxortako bataila gogoan, eta bukatzeko. Koronis dokumentalgileari gaurkoan elkarrizketa egiten diote eta hauxe dio dokumentalgileak, Amanecer Doradoko bozkatzaileak ez dira estralurtarrak. Eta bukatzeko ikus dezagun zenolako azala dakarten gaurkoan Euskal Herri Irratiko lagunek. Batetik, Txantreako bizilagun bat Senegalera kanporatuko duten erabakiko du epaile batek eta hortxe ikusi dezakegu korrikaren bideo batean ageri zaigu senegaldarra. Bestalde batetik, hil eginda emakume bat autoistripuan Aion, bi argazki istripuaren erakusgarriak eta bukatzeko presoen alde topa egiteagatik auzipetutako 3 tafailarrak absolbitu ditu Auzitegi Nazionalak. Apirilak 24 dugu gaurkoan astelene ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, Mami Lebrun eta Jainko Basatia ikusi ahal izango dira Antzerkiaro euskarazko antzerki zikloaren udaberriko edizioan. Apirilaren 26an eta maiatzaren 3an izanen dira emanaldiak arratsaldeko 8etan Nafarroako Antzerki Eskolan. Bestalde, Iruñeko 13 liburu denda kalera aterako dira astelenean gaur bertan liburuaren eguna sustatzeko, beherapenen eta 4.000 lore oparitzearen bitartez. Astelenean eginen dute ospakizun hau, 23a jaieguna izan zelako atzo, eta Carlos Hirugarrenaren eta Orreaga etorbideen inguruan jarriko dituzte postuak goizeko 10:00-tik 9:00. Bestalde, gotorlekuetako interpretazio zentroa kudeatzeko esleipena egin du Iruñeko udalak, euro bat ordaindu beharko da sartzeko eta jubilatu eta 12 urtetik beherakoen kasuan sarrera doakoa izango da. 4. literatura jardunaldia eginen da Iruñean, gaur fikzio eta errealitate arteko dialektika landuko da Kondestable Jauregian, arratsaldeko 7:30. Eta bestalde, albaitari lanpostu eta prestakuntzarako deialdiak argitaratu ditu Iruñeko udalak, eskabideak maiatzaren 2 baino lehenago aurkeztu beharko dira. Eta Iruñeko liburutegiek modu berezian ospatuko dute, aste honetan liburuaren eguna, tailerrak, ipuin kontalariak eta literatura aurkezpenak izanen dira, besteak beste, liburutegi publikoetan. Eta atzo eguerdian Txantreako maizterrei harrera egin zien Iruñeko udalak auzoko jaien gonbitea luzatzera joan ziren txantrearrak Iruñera. Joan gaitezen Antsoain aldera astelenero bezala. Asteazkenean apirilak 26 arratsaldeko 7:30etan Loza kaleko kulturgunean hitzaldi eta mahai ingurua izanen da Siria e Irak final de la guerra, hizlaria Javier Aisa kazetaria eta Espazio Redoren sortzaileetakoa izango da. Eta bestalde, 2017 urterako Antsoaingo aurrekontu parte hartzaileei dagokionez 20.000 euroz hornituta egonen dira, proposamenak aurkeztu beharko dira inprimaki berezietan apirilaren 28 baino lehenago. Eta Antsoain alde batera utzita joan gaitezen Aranguren aldera oraingoan. Arangurengo udaleko lokalen garbiketarako langileen behin-behineko kontrataziorako zerrenda egiteko deialdia egin dute eta dagoeneko onartuen zerrenda argitaratu da. Bestalde, sendabelarrei eta beren erabilerei buruzko ikastaroa antolatu dute, Taxoareko belaran elkartean izanen da asteartetan apirilaren 25 eta ekaina 13aren bitartean. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera astelenero bezala.
Trebakuntza saioak parke bio-osasungarrietan saio desberdinak antolatu dituzte apirilaren 26 eta maiatzaren 17 bitartean eta interesdun orok parte hartu dezake saio hauetan. Bestelako kontuak ere badituzte Barainain aldean, kultura kontuak mintzagai jarraian, titere eta txotxongilo jaialdiaren egitarau argitaratu dute, maiatzaren 4 eta 7 bitartean gozatzeko aukera izanen dugu jarduera ezberdinekin. Eta bestalde, Konstituzio Parkearen edota Lakuko Parkea bezala ezagunagoa den hobekuntzarako lehenespen prozesuaren emaitzak kontsultatu ditzakezue Udal orrialdean dagoen dokumentuan. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu oraingoan, lehenik eta behin Maite Iturrerekin, kolaboratzailearekin, Frantziako hauteskundeen inguruko analisia eginen dugu. Horren ondotik, Patxi Urrutiarekin izanen gara, gai desberdinen inguruko hausnarketak ere egiteko.